Jada tradizio bilakatu den eguna ospatu zuten igandean Gabirian, Errezil sagarraren eguna alegia. Eguraldia kaskarra izan arren eta goizean goiztik jende asko ez izan arren, orduak pasata giro bikaina eta jende ugari gerturatu zen. Gabirian Errezil sagarrak indar handia dauka. 23 urte daramatzate fruitu hau bultzatzen eta gainera oso baikor daude Errezil sagarraren inguruan. Jakin min handia dagoelako eta geroz eta gazte gehiago animatzen direlako. Errezil sagarrak indarra dauka, 23 urte daramatzagu Errezil sagarra bultzatzen, eta uste dut gero eta jende gazteagoa ari dela animatzen, eta oso baikor gea Errezil sagarraren inguruan. Hemen azokan parte hartu dugunok 16 izan gara, kontuan izan herritarrok bakarri parte hartu dezakegula, eta izugarrizko kopurua da. Eta lehiaketaren batean da bestean guztira parte hartu dutenak 30 herritar izan dira, eta atera kontuak 400 biztanle inguru dituen herri batentzat zer den 30 baserrik edo 30 herritarrek parte hartzea. Poza ematen du eta batez ere animo ematen du datozen urteetan antolatzen jarraitu ahal izateko. Sagar honek dauzkan ezaugarriak dira batez ere bere iraupena kamaratik kanpo, hori nire ustez da garrantzizkoena, ze sagarra osasun aldetik egoera honean baldin badago, sagar honek kamaratik kanpo irauten du martxora arte edo ia apirila hasiera arte irauten du. Horretaz gain, bada maiko sagarra, gordinik jan dezakezu, bada sagardo sagarra, sagardotako oso estimatua da, gazia da, Errezil sagarra, eta sukaldaritzan, konpota, sagartarta, sagar erreta jateko izugarrizko garrantzia dauka bai. Errezil sagar mundua ezagutzeko gogoa ikusita ikastaroak antolatzen dituzte urtero, etxean urte osorako sagarrak izateko aukera ematen baitu. Bai txertaketa ikastaroa, bai kimatze edo inauste ikastaroa, eta jende izugarri ematen du izena, eta ikusten da jendeak gogor heldu nahi diola kontu honi, diru pixka bat ateratzeko eta etxeoen urte osorako sagarra izateko aukera ematen digulako. Azokan soilik herritarrek parte hartu zezaketen, eta 16 eman zuten izena, lehiaketetan aldiz 30. Urteroko legez, Errezil sagar lehiaketa, sagar goxo edo membrillo lehiaketa eta Goierri beko ezti lehiaketa ospatu ziren. Xabier Arratibel Errezil sagarretan eta Arantxa Agirre sagar goxoetan izan ziren txapeldunak. Bueno, non uste bape, aida basiko nonik, egi izango zut. Zea, tio, itxen dut oso, guztau itxezat, sagar asko eta itxen dut. Gehien Errezila saltzen da. Gero dugu madari sagarra baita, baina hori gutxixo saltzen da, hori da biunagoa eta konpotatzako eta hobea da, baina Errezila eskutatik entzun du, Errezila da gehien. Oso gustora, egi esan egun paregabea da gaurkoa, ze hemen gaur erakutsi den maila ikaragarria da. Aurtengo sagar Errezila urtengo oso itxurazkoa da eta oso sagar ona atera da. Eta hemen ikusi dan maila oso handia da. Eta horrek gehiago motibatzen zaitu. Eta gaina sensazioa, pentsadik ez du, oso ona. Lehiaketez gain, baserritar ekoizleen produktuak dastatzeko eta erosteko aukera ere izan zen.